Kaixo, gaurrengo dugun platera izango da baratxuri zopa, baino lagunduko dugu karraskari batekin. Eta karraskari horrek beteko dugu pisto eta txampiñoekin. Bueno, baratxuriekin hasiko gara. Baratxuria baxarretan finak moztuko dugu. Platatxo batean jarriko dugu, gerorako. Zara egingo duguna da, moztuko dugu sopako gila. Txikitan moztuko dugu sopako gila. Bueno, hasiko gara sopa prestatzen. Hortarako botatzegu olio egen extra olioa. Kasu honetan pixka gehiago, normalen gutxi botatzea, baino sopa biteko pixka gehiago botatzea. Eta gehitzen dugu baratxuria. Eta utziko dugu hor erregosten edo frijitzen. Ez dut kolorei hartzen nahi. Orain, ogia botatzean, ogiak olioa xurgatuko du. Orduan lehorra gatuko zaigu lapikoa, baina bueno, hori berdin dio. Holaxe. Ea frijitzen ari da, apurrak ere gehituko ditugu. Badegu dena hor. Orduan orain, nahastuko dugu pixkat. Eta esan dizuedan bezala, ogiak olioa xurgatuko du. Jaztaia xurgatu du beraz. Pikantea gehituko dugu, ni oso pikante zalea naiz. Pimentoia ere. Kontuz pimentoiarekin eta kaienarekin zeta oso errex arretzeia. Orduan, arretzeko egingo duguna da botako dugu soja saltsa. Eta orain, ura. Ezur gehiagi eta egingo duguna da utziko dugu horregosten. Eta noizean behin zapalduko dugu espumaderarekin. Ur gehiago beharko du, ikusten zuen nola, horrela txikituko dugu ogia. Gehiago botako dugu. Eta utziko dugu hor egosten eta zapaltzen hola. Eta 20 minutu bat barru izango dugu ja baratxuria zopa prest. Eskibu gehiago beharko dugu, botako dugu. Horaxe. Eta hor goxo, utziko dugu 21 minutu. Eta nintzen behin zapaltzen. Guazen karraskaria testatzea. Hortzalako ditugu hemen txampiak. Txampia garbila daude.
Ja sutan zartan badaukagu, orduan olioa botako dugu. Eta botako dugu txampiak. Txampiak ingo ditugu. Gaz pixka botako dugu. Eta erregoziko ditugu txampiak. 4 minutu. Erregozia daude, orduan, ingo guna da, gehituko dugu pistoa. Eta pistoa ina dago, beraz, ingo guna da, utziko dugu hemen ur guztia evaporatzen. Hau lehorra gaitu behar zain. Utziko dugu hor, erregozten beste 4-5 minutu. Ja dugu lehorra txampiak eta pistoa, eta orduan ja ateako dugu eta arrozez batuko dugu. Orain karraskaria prestatuko dugu, hortarako daukagu hemen olioa eta guztiko dugu pasta. Olio pixo batekin, hoxe. Orain, moztuko dugu. Holaxe, zatitan. Eta, hemen daukagu plaka bat. Eta hemen bertan asterizko bat bezala. Eta bedaukagu rellenoa. Eta edozingo dugu, jaso. Eta holaxe utziko dugu. Osatzen dugu asterizkoa. Eta erdin relleno jartzen dugu eta orain biltzen dugu dena. Eta hau sartuko dugu labera, kolore pixatatu arte, zen daiteke 5 minutu 210 gradutara. Bueno, badugu hemen baratxuri zopa. Holaxe. Eta jarriko dugu karraskaria gainen. Eta holaxe eta tanta bat olio. Hemen duzue.